Ongi etorri Osirondora, Bergarako azokara. Herri proiektu bat gaurko beharrei erantzuten dien proiektu komun bat biharkoan pentsatuz. Azoka egunerokeko zabalik, eta ekuazten eta zapatutan ekoizle eta postu ugari elkartuko gabertan. Elikadura buru jabetzarantz aurrera goaz. Lurrai lotutako nekazaritza zuzenian herritarrei eskainiz. Erosketa osua bertan eiteko eskaintza zabala topatuko dut hemen. Elikaneak denda, sukalde eta sentsibilizaziorako espazioa izango ditu. Sukaldearen bueltan, produktu freskoak, errezetak eta berriketiek. Zerbitzu berriek ekoizleen eta kontsumitzaileen arteko lotura erraztuko dute guztientzako erosotasuna eta antolaketa bermatuz. Elikaenean azpiegituriakin, bertako produktua herriko txoko ezberdinetara eramango. Modu honetan bertako ekonomia bultzatu, herritarrei kalitatezko elikagaiak eskura jarri eta harremanak indartu nahi dira. Bergarako azoka danondako topagunea da. Zatoz eta elkarrekin eraiki dezagun etorkizuneko azoka.